Gaztea nintzenean, nik. Interneteko hainbat pertsona entzuten ari nintzen. Telefono mugikorrerako sarbidea nuen, internet banuen, eta YouTube. Nire bizitzako, urte asko, galdu nituen. Garitza, faltsuak, hartu. Min handia hartu nuen eta asko sufrimendua lorpenerako. Baina ez dut nahi besteek hori pasatzea. Hori da YouTube kanala hasteko arrazoi nagusia. Mundu osoko espiritu bilatzaileei laguntzeko zuen ibilbidean. Eta ez dut nahizuk. Pasatzea nik pasatu dudana. Ez dakizu zer bizi izan dudan nire lorpenerako. Beraz, bideoak argitaratuko ditut. Badakit hau kamera aurrean nagoen lehen aldia dela. Zalantzarik edo galderarik baduzu idatzi ezalazu, harremanetan jartzeko. Nire onena, egingo dut horretan laguntzeko.